Borrokarik onena zure ametsak betetzea dela irakatsi dit bizikletak. Eta amets hori nire bizitzako erronka gehiegi amestu gabe torri zitzaidan. Munduko ziklokros txapelketa batean parte hartzeko aukeri izan nuen. Zailkatzeko lasterketak, ekipamendu berezia, entrenamenduak, bidaiak, oztopo asko eta asko aurkitu nituen bidean, baina ez nuen inoiz arantza egin. Eta haren bila joan nintzen, nire indar guztiekin, eta lortu nuen. Laboral Kutxa, txirrindularitza balioen eskola da. Horregatik, oinarritik babesten dugu Euskadin. Bada beste modu bat.